Elgoibar euskalduna gure ametxean, segi dezagun denok hortako lanean. Gaurkoan parrokia topera beteta, tsunami erraldoia dugu txapelketa. Elgoibar bustitzen du tarteka, disfrutatu dezagun ipinizarreta, bertsolari handia gurekin daudeta. Benoraingon tangoaz amaitzera, bertsolarien lanak adi entzutera, ikusita ikasi gustora gainera, zuentzat kantatzea guretzat plazera, hurrengo urtean pozik itzuliko gera. Ikusita ikasi gustora gainera, zuentzat kantatzea guretzat plazera, hurrengo urtean pozik itzuliko gera. Gabon Elgoibar, eskerrik asko, poza ematen du hainbeste jende ikusteak bertsoaren inguruan bilduta. Eskerrak eman hasi aurretik hau dana posible induten guztiei, Elgoibarko izarrari, antolatzaile delako, laguntzen eta aulkiak jartzen eta gainerako antolakuntza guztian ibili diren bazkideei, eta benantzi hori eta bere ingurukoei ere bai, Eliza usteagatik. Urteroko saioa da hau, Laister 30. Iritsiko gara. Eta gaurkoan ere saio polita aterako da seguru. Eta hasi aurretik aurkezpenak egingo ditut. Nere ezkerretatik hasita, onintzaen beita, Ame Txartzailuz, Igor Elortza, Andoni Egaña eta Maialen Lujanbio. Eta ezkutuan dauden arren, gero aterako dira, gaurko bertso saioak izango du berezitasun bat, bertsoaldi batzuk musikatuak izango dira, eta hortarako lagun izango ditugu Aitor Noba saxoan eta Naia Membrilera marinban. Eta ohiturak eta edukazioak eskatzen duen bezala, bertsolariei agur bana eskatuko diegu. Gabon Elgoibar, hau da jendetza, gu entzutera batua, kupularaino bete dozue, zuen tenplu sakratua. Naizta kartela begiratuta, ez dan izango santua, ia guztetan jatzuen gaurko,
gure meza kantatua. Gabon aspaldienuen eliza zapaldu, ze kupular retablo altare tabladu, askoz lurtarrago eta soilago garagu, gure hitzak ez dauka horren beste gradu, baina sinistuz gero indar berdina du, baina sinistuz gero indar berdina du. Aupa Elgoibar harrera, eskertzen dizugu, bertsoak ta musikak eliza hartu du, naizta fede aldetik ez gauden seguru, gaur melodia ere luzituko dugu, hitzak bere lekuan jartzen baditugu, hitzak bere lekuan jartzen baditugu. Lehendabiziko mandamentua, eman ezazu Gabona, bigarrengoa ongi etorri, eskaini izazu diona, hirugarrena ez dut goguan, seigarrenak badu sona, mandamentuak 10 badira, zeinen ikasgai sakona, bersolariok bakar bat dugu, egin zazu saio ona. Eliza horren bete ikustea da poz, Andrez eta gizonez, mutikoz neskatoz, jaiero hola balitz, batzuk naio askoz, kalea bete aurretik behiez eta astoz, biharko azokaren telonero gatoz. Eta lehen importanteena ahaztu zait, etorkizunari eskerrak ematea, eskerrik asko Beinke Bertso Eskolakoei sarrera egiteagatik. Eta altxa bostak, hasteko. Badirudi pantalla erraldoiak modan jarri zaizkigula. Beken han genuen handi bat, hemen ere beste bi. Bertsolarien lehenengo planoak ikusi ditugu, inoiz baino gertuago. Lehen ikusezinak ziren keinuak eta gorputzaldiak ere antzeman egiten dira orain. Eta eskatuko dizuena da elkar aurkeztea, lehenengo bueltan zuen ezkerrekoa urrutitik begiratuta nolakoa den, esan beharko duzue. Eta bigarren bueltan nolakoa den gertutik begiratuta.
Mugimendu bat ez dau egiten, honek neurritik kanpora, 2 segundutan burua bera, pentsatu du barriz gora. Abiadura neurri bakoan, kantauz galdu ez ganora, oinez ere badabilta kontxo, persona bat izango da. Igor ez izen ez da alambre, gorputza dena igurtzi, endaiatik begira jarri naiz kataleju eta guzi. Baina bidean kilometroak ta peajeak nagusi, alperrik nabil hau urrutitik ezin liteke ikusi. Ni inoiz banaiz bertso saiotan, atzeko puntan jarria, liluragarri gertatu oizait, Andoniren ekarria. Bersolarion jainkoa dau, jainko ikaragarria, burua leku guztietan du, eta kopetan argia. Edadeak nik ere badut, hainbat miopia klase, urrutitik zer da maialen, kontatuko det belaxe. Ilea suelto edo koleta, edo 1000 zapi klase, buruan jiran argia dauka, santu santek bezelaxe. Honintzak zer du gozotik edo, gazitik dauka gehiago, ahotsuratuta ideia fin, bere gorputz bere aho. Diputatu ideologizatu, koherentea zeharo, pentsa eskuinean dagonean ere ezkerrean dago. Amets ondoan lagun ona da, bertzotan edo berbetan, ta hurbiletik handiegi ere, ikusi izan dut benetan. Txoriek legez kantatu leike, plazarik handienetan, eta kuadrian lotzatu eken da, gauzarik leloenetan. Igorren gana gerturatu naiz, ta ara zer deskubritu, ahots afinatu egoki bat,
hitzak dena espiritu. Arimenaren gainean pausoak nola kabitu, ta hurbilagotik begiratuta patilak ere baditu. Miresten duzun famatu bat da, hain berezi, hain ezberdin, baina ondoren ezagutzean, guztiok gaude hain gordin. Urrutitatik gure andoni, beti diztiratxuta fin, baina gertutik tripatxoa du, ta zapatak nahiko zikin. Nik suertea dut maiz egondu naiz, bera gertutik ikusten, alegintzen da kuadrilla baten, berriketarik ez hausten. Alegintzen da arrokerita, olakoik ez erakusten, baina esateko zerbait badauka, esan gabe ez du uzten. Euskaldunena ideologia, ta Karibeko lanbada, ideatan da zurruna baina hitzetan oso salada. Nolakoa da honintzaen beitan, hurbileko begirada. Lehen plan horik ez du onartzen, makilatuta ez bada. Etorri orain Andoni eta Amets. Historiak batzutan halako kontraesanak eta ironiak ditu. Gaur kotxean nindoala irratian entzun dut Yolanda Barzinak urte amaierako mezurako Nelson Mandelaren hitzak hautatu dituela. Hala esan du, Madibak zioen bezala kontua ez da zenbat aldiz erortzen zaren, zenbat alditan zutitzen zaren baizik. Yolanda Barzinak. Ara Mandelak zituen hitzak, Yolandak esanik ozen, beren sorburu zentzu aldatu ta zein egoki datozen. Bere dieta eta bere tren azkar ez dabil adarra jotzen. Gero zutitzen ez dakit baina alegintzen da erortzen.
emakume hori politika da, ez du inoiz deskansatzen. Arituko zan etekin pixkat, nundikan lortu pentsatzen. Eta hitz batzuk bota ez ditu ba, Mandela aprobetxatzen. Gu geu lotsatu beharko dugu, bera ezpada lotsatzen. Agintariak beste guziak utzi ditzake zorretan, besten dirua lapurtu zuen bere bankuaren dietan. Besten hitz denak lapurtu eta dabil tren baten obretan. Ta Mandelaren hitzak hartzean ez aldabil lapurretan. Hitzak denak nahastu ditzake, azpi joku eta amets. Gure barzina zita horrekin, portatu da nahiko trakets. Tarten kasua eta kondena, burura datozkit errez. Berak zuria izan nahi zuen, baina zuri egia ez. Zuri egia izan nahi ezak ara trikimailu anitz. Nik Mandelaren urte joanak bere gogoan darabiltz. Ark ziega ilun ta txiki baten lo egintzuna inbeste aldiz. Sinistuko nion Jolandari kartzelatik pasabali. Beste batena aprobetxatu, horri deitzen zaio putre. Politikotan topalitezke, hainbat andra gizon kutre. Antzekotasun bat bazeukaten, tarrapatu dugu guke. Bata kartzelan egon zan eta besteak egon behar luke. Nelson Mandelak ongi ikusi, zituen hango goitabe. Erortzen dena jaikitzen da ta egiten da bere jabe. Baina Andoni Barzinarekin egin nahi nizuke galde. Posible alda erortzen segi sekula zutitu gabe. Gu
barzinak Mandelan zita erabili du hainaino. Hainbat aurpegi ta hainbat azal zeukanik ere gaur daño. Ai Andre hori ez da zutitzen, askontzatze desengaino, eta erortzen segidadila inpernuko zuloraino. Torri Aitor eta Naia, eta Maialen eta Onintza, mesedez. Maialen 60 urteko emakumea izango zara, 80. hamarkadan hainbat gizarte mugimenduren bueltan, ibilia, tartean abortu eskubidearen aldeko manifestaziotan, baina denborak aurrera apartatzen joan zara mugimendu hauetatik eta gaur egun urruti xamarretik bizi dituzu. Gabon buelta hontan, Onintza, 30 urteko alaba, bere urtebeteko alabarekin etorri zaizu etxera, bazkaltzera. Bazkaldu duzue, garbitu dituzue ontziak, eta alabatxoa motxilan hartu eta esan dizu, bagoaz, eta zuk nora, abortu eskubidearen aldeko manifestaziora. Bazatoz? Manifa baten oihartzunekin suminak hartu du gainan, neroni ere nere garaian ibilia ala jainan. Gaurkoa bada 68 izan zan maiatzaina, garaizaak itzuli dira, nien naiz gaztetu baina. Aldarrikapen zarrekin goaz, ama barriro plazara, zuk ere lengo lemazarraiek, hautzak enduta atara, garaizarrak ez dira etorri, beti hemen egon gara. Gure gorputza oraindik ere, estatuara zoa da.
frankismoan pasa genitun, prohibizioak ta trabak, kontra borrokan aleginduaz, gaztearoko bolalak. Zu nere alaba ta zure aurra, belaunaldien hiladak, agintariak ere hoixe dira, lehengoen seme alaba. Lehengo lepotik dute burua, ta ze buru ala fede. Lehen eskuinerago, orduko haien titere. Seme alabak ez dira ama, semeak bakarrik daude, erabakiak hartzen oraindik, gehienak gizonak daude. Dena gizonen eskutan dago, ta zenbat lege nahasi. Emakumeen gorputza nahi da, dominatu irabazi. Zuek gazten eskutan dago, orain iadanak hasi, ekin lanari erlojua ez dadinatzerunza hasi. Kalera joan pankarta hartu, eta lehen lerroan parau, sasoi bateko aldarrikapen, eslogan eta enparau. Egingo dodaz borrokaldi bat, bi hiru edo hamalau, zuri beltzeko argazkietan, gelditu dadin lege hau. Etorri bostok. Eta jarri mesedez, mikrofono baten aldamenean Maialen Igor eta Amets, eta bestearen aldamenean, albaldin baduzu ebintzat, Onintza eta Andoni.
Bueno, doinu hau, oraingoan ere Aitorrek eta Nahiak lagunduko dute, ezagun egingo zaizue, Volando Voy, estribiloa kantatu dezakezue. Txapelketa nagusia amaitu berri den hontan, askotan aipatu izan da bertsolaritzaren olatua, eta beken ere olatua ikusi genuen, bueltaka. Bazuek 5 surfista izango zarete. Maialen, Amets eta Igor uretan daude. Inoizka olatuekin burrukan, inoizka aparretan. Honintza urertzean, olatuen tamainari begira, sartu ez sartu. Eta Andoni, surfista erretiratua, txiringitoan dago, zerbeza bat eskuan, eta ez dakigu zer ari den pentsatzen, eguzkitako betaurrekoek begirada estaltzen diote. Volando Voy. Itxaso zabal honetan ze komeri, ai, itxaso zabal honetan ze komeri, ai, egun oso bat olatuen zai, egun oso bat olatuen zai. Eta olatu gainean ze alde gutxino, eta olatu gainean alde txikiaino, aparretan ibiltzetik itotzeraino, aparretan ibiltzetik itotzeraino. Lehenbiziko olatua hartu dut ongi, lehenbiziko olatua hartu dut ongi, baina rotu egin naiz, ta plauster hori. Baina rotu egin naiz, ta plauster hori. Hirurak ikusten ditut solte zeharo, hirurak ikusten ditut solte zeharo, nik bezartu nahi dut baina ura hotz dago. Nik bezartu nahi dut baina ura hotz dago. Surfa bezala egiten hiru flipatu, surfa bezala egiten hiru flipatu, gaurko olatuak, ai, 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 ez dira olatu, gaurko olatuak, ai, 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 ez dira olatu. Surfeando voy, surfeando vengo, vengo, surfeando voy, surfeando vengo. Entre las olas yo me entretengo, entre las olas yo me entretengo. Surfista jubilatu hori ze tipo arraio, surfista jubilatu hori ze tipo arraio, ahotsa ere aldatu zaio. Ahotsa ere aldatu zaio. Ta plakoak atera digu bentaja nahikoa, plakoak atera digu bentaja nahikoa, igartzen zaio hau dala Endaiakoa, igartzen zaio hau dala Endaiakoa. Plakoaren ajustua ez daka bendio,
Endaiakoana justu aparka, ez dakaben dio, olatu errezagoak tokatzen zaizkio. Olatu errezagoak tokatzen zaizkio. Neopreno urdinduna dabil edarto, neopreno urdinduna dabil edarto, dena ondo egiten du, joderke asko. Dena ondo egiten du, joderke asko. Orain iritsi zaiguna txoro bolada, orain iritsi zaiguna txoro bolada, ez dira surfer hori hola da, hobe zerbezata piña colada. Surfeando voy, surfeando vengo, surfeando vengo, yo me entretengo. Gu gara surfistak baina ideologikoak, gu gara surfistak baina ideologikoak, ez ditugu hartu nahi eskubikoak, ez ditugu hartu nahi eskubikoak. Ta jubilau hori zer dabil, ondartza partean. Ta jubilau hori zer dabil, ondartza partean. Behiak jeizteko, aulki batean. Behiak jeizteko, aulki batean. Jubilatua hor dabil, aulki txiki baten. Jubilatua hor dabil, aulki txiki baten. Botellinik botellin, itxasoa edaten. Botellinik botellin, itxasoa edaten. Sartu egin nahi dut baina, igualenoa. Sartu egin nahi dut baina, igualenoa. Ez daiten ondatu nire neoprenoa. Ez daiten ondatu nire neoprenoa. Eta endaiako hori haze mutila, eta endaiako hori haze mutila, buruan sartu du taularen kila, ole txikila taularen kila. Eta zarauztar horrekin ze erremedio, ta zarauztar horrekin ze erremedio, kresalak peluka eraman dio, kresalak peluka eraman dio. Eta poto bat eginda, ito da bat hor. Eta poto bat eginda, ito da bat hor. Vigilante de la playa, onintza dator. Vigilante de la playa, onintza dator. Ta banda sonoroa ezin dut nik burutik kendu. Ta banda sonoroa ezin dut nik burutik kendu. Barakaldon gaudeta jaguai ematen du. Barakaldon gaudeta jaguai ematen du. Tipo hori dago barran, barre-barreka. Tipo hori dago barran, barre-barreka. Txiringitora noan eube, martxa dago eta
txiringitora noan eube martxa dago eta. Iluna barra heldu da playa ondora, iluna barra heldu da playa ondora, etorri danok txiringitora, etorri danok txiringitora. Surfeando voy, surfeando vengo, surfeando voy, surfeando vengo, entre las olas, no me entretengo, entre las olas, no me entretengo. Eskerrik asko Aitor eta Naia, eseri lasai pixkaterako. Aitorri eta Naiari atxeden pixkat hartzen lahako diegu, eta altxa Igor. Bueno, gai hau atzo Andoni kantatutako bertso batetik sortu zait. Jende askori entzun diot finaletik bueltan umorea faltan sumatu zutela. Eta ez dut uste finalaren kontua denik, edo ez behintzat horrena bakarrik, ze egun hauetan Elgoibarren ibili naizenean jende asko eskatu dit mesedez umorezko gaiak jartzeko. Itxuraz jendeak umorea behar du, poza behar du, barrea behar du, baina jarri zara euskerari begira, jarri zara gure hizkuntzari begira, eta konturatu zara euskaldunok enamoratzen garenean maite mindu egiten garela. Ez ezagunaren aurrean jakin mina izaten dugula. Datorrenarekiko ikus mina, eta atzerrian gaudenean herri mina. Muxumin izeneko irrati programak entzuten ditugula, pozminez dugu bihotza bezalako kantak abesten, eta pentsatzen jarri zara gure kultura ez ote dagoen pozari baino minari lotuago. Beraz bertsoak entzun nahi eta zarri umorea helburu, baina kultura alakoa den, ez zaude oso seguru. Etimologi horri tiraka, Igorrek hau pentsatu du, minak ez ezik guk euskaldunok, nahiak ere baditugu. Guk bizkaitarrok jakin mina ez, jakin gura esaten dugu, jakin gura esaten dugu. Baina egia da, sarri terrible, jartzen garela zeharo, historiatik tiraka hasi, eta orduan akabo. Gaur Orreaga, bihar Gernika, dabiltza ahorik aho, oiek aztu ez baina herri hontan, kanbio premia dago,
epika pixkat gutxiagota, eguneko poz gehiago, eguneko poz gehiago. Ta egia da geuk ere sarri, egiten dugu mitina, naizta humorez ere mikroan, sarri egin alegina. Denen gainetik txapelketatan, nahi seriotasun fina, igual obeda oiek aldenduz, irrizariko bagina. Bertsoak ere badauka bere, gatza eta pipermina. Gatza eta pipermina. Onintza eta Andoni. Bueno, gai hau batzuentzako drama izango da, besteentzako umore. Horrere bakoitzak bere aldetik ikusten baititu gauzak. Onintza, orain dela 50 urte, Elgoibarreko Izarra elkartearen sorreran, lanean ibili zen. Eta ez ziren garai errazak izan, frankismo bete-betean, euskararen eta euskal kulturaren alde, borrokatu zinen gogor. Gaur egun, 70 urte dauzkazu, eta oraintxe jakin duzu herriko tabernari talde batek Kiko Rivera DJ-a kontratatu duela San Anton festetarako. Andoni tabernariarekin egin duzu topo kalean eta ezin izan diozu mingainari eutsi. Eta esan diozu, ez zegoen ezer egokiagorik. Eta erantzun dizu, Onintza, ez algara munduko hiritarrak, kosmopolitagoa izan behartzen nuke. Hau zer da konplejua edo da irrika. Tipo hori herrian disjokei jarrita. Ni kosmopolita naiz pentsatzen hasita, baina Kiko Rivera ez da hain polita. Larai, lararai, lararai, ez da hain polita. Baina edabidetan badauka indarra, gutaz hitz egingo da laister barra barra, buru meloi xamarra, olako bizarra, izango da Elgoibarko bigarren izarra. Larai, larai, larala, bigarren izarra. Izarra izango danik, nik ez dut pentsetan, baina aurrerakoia bazara benetan. Bertso saiorik ezein egu berrietan, ta tipo horren ama ekarri kantetan. Larai, lararai, lararai, ekarri kantetan. Dena entzungo dugu teleta irrati,
naizta ostki pixka bat sortu horrek zenbaiti. Zer esan behar diot dogmatika bati, peiota pantxoakin segitzeko beti. Larai da larai da lara, segitzeko beti. Dogmatika omen naiz, ara, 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 ze ironiazkoa zure begirada, pello eta pantxoa, bale behar bada, ribera baino beto edo zein gauza da, larai, lararai, lararai, edo zein gauza da. Tabernariok dugu dirua espero, nun dagon badakigu jakin honezkero. Fotografi ederra litzateke gero, txarriduna atarian atera ezkero. Larai, lararai, lalara, atera ezkero. Tipo horren musika, dantza eta arnaz, barregin nahi badozu, ba argazkiagaz, inorrezta izango, etorteko kapaz, kiebra ingo dozuetan ipostuko naz, larai, lararai, lararai, tan ipostuko naz. Pakirin eta ama koplata koplila, norte aldera datoz edo zerren bila, Eibar irteten denez pila, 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 Elgoibarre ere pixkat atera dadila. Larai, lararai, lalara, atera dadila. Igor eta Amets. Zu Igor, Elgoibarko parrokoa izango zara. Eta erabat harrituta zaude. Abenduaren 15ean beken izan zinen, eta konturatu zinen jende askok Ametsi jainkoari bezala begiratzen ziola. Gaur zer esanik ez, hirutasun santua osatuta. Gainera, etorri zara, eta Eliza bete-bete eginda. Aspaldi ez zenuen horrela ikusi. Saioa amaitu denean, aprobetxatu eta Ametsengan hurbildu zara momentu batean formularen bila. Nahiak eta Aitorrek lagunduko dizuete. Zartzen nabileta igarri nekea, zuk berriz indartsua duzu esatea. Zoratzen jartzen duzu kantuan jentea, bakarrik falta zaie
amen egitea. Tarteka amen eta bekokian musu, ba formula haundirik ez daukagu aizu. Gu hitz sinpleak gara, ez beldur ez izu, zertan fallatzen duzun, zeuk jakingo duzu. Naiz eta nik formula gura nuen jakin, aholkuei ematen ez diezuekin. Ez alduzu etorri nahi, zer horrek neurekin, prailea ematen zendun jertxe grisarekin. Baina ni persona naiz neure zabarrean, inpernu paradisu ez daude urrean. Zuk gerorako promes egin beharrean, zabaldu behar zenuke zerua lurrean. Baina heltzen denean, mezaren ordua, Eliza betetzeko gura dut modua. Ni nintzake jainkoa, tazu aingerua, Eliza hau beterik da nire zerua. Utzitzazu kaliza ta inbeste intzentsu, paradisuko promes inpernuko itzensu. Utzi jainko profeta eta mila mezu, ta ikasi bersotan bete nahi badezu. Bizitza aldatzea nahi didazu guapo, Elizatik kanpora egitea salto. Biblia eta kaliza ere ustea kanpo, bertso eskolan sartuko nintzen hortarako. Berso eskolan sartzea ez duzu derrigor, zabaldu mundu ontako zenbait bide zidor. Berriz ez da egongo igandetan inor, ez duzu ikasten ta adio Don Igor. Berriz ez da egongo Eliza hontan inor, ez duzu ikasten ta adio Don Igor.
Etorri Maialen orain. Bueno, zindagizuet, gairik gehienak saioa elizan izango zela jakin aurretik idatzitakoak direla. Maialen zu deabrua izango zara, Satan, Lucifer. Atzeko laurek, euren bizitzetako momenturen batean, arima saldu zizuten zeozerren truke. Zuk esan beharko diguzu, zeren truke eta noiz saldu zizuten arima, eta atzekoek kontatu beharko digute zer moduz moldatu diren arimarik gabe merezi izan ote zuen tratuak. Niko nintzaren arimarekin, kutxa bat daukat egina, kontatu zidan perfila eta zehaztu zidan adina, mutilarek zesua, berak naizun seksua, beroa eta pipermina, nik uste suak irauntziola poxpolu batek adina, nik uste suak irauntziola poxpolu batek adina. Mutil bakarra gura nuela, berez ez da hain arraro, bere atzetik ibili nintzen, herrian zehar luzaro, oherako pausua, atera nion zua, ona izan zan zeharo, gaur arimarik ez daukat baina, nahikoa betetan nago. Gaur arimarik ez daukat baina, nahikoa betetan nago. Ametsek bere etorkizuna, etzun ikusten elizan, ta amets baten truke jarri zen, deabruaren gerizan. Nahi zuen futbolista, realeko artista, etzen irten naizun gisan, tarimai gabe bersolarien txapeldun baino ezin izan. Tarimai gabe bersolarien txapeldun baino ezin izan. Beraz bidea ustekabean, egin dut bersolaritzan,
Bai mutikotan hainbeste amets txuri urdin oien printzan, nik nahi nuen primeran, realean aukeran, gauza esan izan zen gisan, ailegatzear nengoenean, reala jetxi egin zan. Ailegatzear nengoenean, reala jetxi egin zan. Sibilinoa benenosoa, elortzak zekarren filma, urruna heldu nahi zuen eta ni nahi ninduen anima. Ez dut izan nahi sutil, sentibera den mutil, ez maita eta ez mima. Nik lehendakari izan nahi dut ta kendu zaidazu harima. Nik lehendakari izan nahi dut ta kendu zaidazu harima. Lehendakaritzat behar nuela, behar adina birtute, harimak kenduta hasi nintzen, hartuz 3-4 apunte, baina 7 probintzi, behar zirela iritzi, ta gelditu nintzen kutre. Euskal Herriko lehendakariak harima handia behar luke. Euskal Herriko lehendakariak harima handia behar luke. Andoni mundun, bizio mundun, beti hain planta ernean, barzina eta asko onuntza bidaliak aidanean. Andoni infernuan familiko genduan, moldatzen baita denean. Nere ordezko berak eiten du ni bajan nagoenean. Nere ordezko berak eiten du ni bajan nagoenean. Deabrua naiz 11 aldiz, sentitu naiz umetua, arrazoi zeukan infernua da, merezi dudan lekua. Ez egon beti bajan jijijita jajajan, zaharroi errespetua, behin betirako zuretzako da, nere harimaketua. Behin betirako zuretzako da, nere harimaketua. Honintza eta Igor. Bi mikroak elkarri begira jartzeko eskatuko dizuet. Ta gaia labur-labur.
Honintza, zu beti egia esaten duen ispilua zara. Igor, aurrean jarri eta galdezka hasi zaizu. Egizko izpilua zarela jakinik, hemen nago galdera ekidin ezinik, beti gazte izan nahi dut, ta gaur jakin nahinik. Ezaidazu ez dudala entrada haundirik, ezaidazu ez dudala entrada handirik. Entradak badaukazuz, hortxe zabiz zuzen, ta ia esplikatzen, manejatzen naizen. Nahiko handiak dira zuazion hartzen, baina flekilloagaz ez dira igertzen, baina flekilloagaz ez dira igertzen. Mundu lehiakorra da, bertsolariena, ta batek noski ezin du eduki dena, unai interesante ta amets onena. Ispilutxo, ispilutxo, nor da guapoena, ispilutxo, ispilutxo, nor da guapoena. Ai ama baina zenbat, inbidiatazu, guapoen aukeratzen, hemen aukazu, mindu barik esango deutzut pausuz pausu. Euskal Herrian maia baina Bizkaian zu, Euskal Herrian maia baina Bizkaian zu. En entzun beharra berriz alakorik, aurten nik zapaldu dut sarri gimnaziorik, olai begurra emango diot nik, noiztik ez duzu ikusi olako besorik, noiztik ez duzu ikusi olako besorik. Besoak gimnazioan, entrenau samarrak, baina mesede gitxi ein deutze beharrak, naiz ez diran ikusi dodazan bakarrak, lodiagoak dira nire atzamarrak, lodiagoak dira nire atzamarrak. Izpilu egizko honek guztia dakita, nik galdetu orduko eiten dit kritika, ia triunfatzen dudan aldrebez jarrita. Esaidazu ez dudala ipurdi polita, esaidazu ez dudala ipurdi polita.
ta farruko jarri da, orain mutikoa, goitik bera dotore, zelako tipoa, gestoa egin dozu nahiko erotikoa. Ipurdi bat alda gerri azpikoa, ipurdi bat alda gerri azpikoa. Andoni. Habaneran kantatzeko, gaia. Zu, Andoni, askotan etorri izan zara Elgoibarra. Askotan kantatu izan duzu Elgoibarko hainbat auzotan, kalean ere ibili izan zara pasian. Eta bertakoei inoiz aitortu ezpadiezu ere, beti iruditu izan zaizu herri itxusi xamarra. Baina, mirari antzekoren bat gertatu ez ote zaizun, bat ere espero gabe Elgoibarko emakume batekin ezurretaraino enamoratu zara, eta ez dakizu zer gertatzen zaizun, Elgoibar ikusten duzu gero eta ederrago. Gero eta ederrago. Sarritan fijatu izan naiz, herri ontako estampan, ez dakit orain kolpetik, itxura ona ez daukan, lehen parrandan ibili naiz, sarri askotan lauankan, itxusi ikusten nuen, begirada onan faltan, orain dena aldatu da, dago zerutiar plantan, hau ila ez da kabitzen, nere buru eskematan, ibai ertzeko etxetan, atea hor jodut kankan, leno Bronx ematen zuen, eta gaur egun Manhattan. Hogeita bost bat urtean, etorri zan naiz guztira, lehenago herri zatarra, juzgatzen nuen autira.
orain kolpetik hartu du, leno ez zuen dizdira, nere bihotza jaustean, neska txabaten azpira. Sigma inguru horixe, zoragarria datira, zeinen gustora natorren, maila ontako herrira. Kale nagusian ere, egin leike kale jira. Lehen portal arre zirenak, orain jardinak baitira. Ta elgoibarko neskatxa, bihotzeko Anastasi, herriko itxusikeri, gehien zuen anestesi, begiak zenbat itxumen, ta bihotzean zergezi, esan nion afari bat, ez aldu honek merezi. Usatorrera joan ginean, herriko mugetan kasi, urare garai batean, juzkatzen nuen itxusi. Eta orain topatu dut, urrezko grifota guzi. Hain bainu politik ez dut, nere bizitzan ikusi. Bueno, hau gainditzia ez da erresa izango, baina etorri Igor, Maialen eta Honintza. Ariketa exigentea jarriko dizuet, esperimentu bat, ea nola ateratzen den. Virginia Imaz pailazoak dio, edo umorea, 3 umore mota bereizten ditu. Buruko umorea, bularreko umorea eta tripetako umorea. Labur-labur esplikatuko dut bakoitza, baina zuetako bakoitzari eskatuko dizuet, albaldin bada gero jarriko dizuedan gaian, buruko umoretik, Igorrek, tripetako umoretik, Honintzak, eta bularreko umoretik, Maialenek kantatzeko. Igorrek egin behar duenari, buruko umorea deitzen dio Virginiak, umore intelektualari, hitz jokoei, logika usteari, entzuleak ez ustean harrapatzeari. Sabeleko umorea deitzen dio gure animalitasunarekin elkartzen den edo batzen den umore horri. Oinarrizko beharrekin eta biziraupenarekin du zerikusia sabeleko umoreak, behar fisiologikoak, sexua, oianeko legea. Eta bularreko umorea haren esanetan egiten zailena, implikazio emozionala eskatzen duelako da, sarritan unkitzen gaituen umore hori, gure
ahultasunarekin, beldurrekin, hauskortasunarekin zerikusia duena. Eta gai hauxe da. Zahartzen ari zarete, eta horrek ez dakizue zergatik grazia egiten dizue. Burutik, tripetatik eta bularretik. Goizero jeikita pentsatzen dut, gehiago zartu naiz bingo, gaztetxotako tontak eririk berriro ez dut egingo. Menopausia joan zanetik, nien azbizi hain lasai, apetitorik ezin dut galdu, baina kiloak hartu bai. Zartu egin naiz egingo zaio, holaxe data akabo. Nere bularreko umorea gero eta berago dago. Ba oso arro ibiltzen naiz ni, kanatxoren bat aparte, orain kalean gaztetxo askok senyor esaten didate. Niri senyora deitzen deustie, zer dan zarra izatea, asko sobeto hartzen eban lehen senyoria esatea. Nik hemen lehenengo filakoei beiratzen diet horrela, eta ze esan iruditzen zaite uretako bat naizela. Humorez ere bizi modua, diferente dut ikusten, burua galtzen hasi naiz baina bularrari zait puzten. Egia esan gogoan eukan, lehenagotik bezartzeko, orain lotzarik ere ez daukat nahi dodana egiteko. Kanak zuritu, sabela erori, ta ajeak iskin baten, saiatu behar da zartasuna duintasunez eramaten. Burua galdu bularra puztu, aitortu dizut lehenago, tripa gehiegi azten ez ezait ni oso gustora nago. Lehen mutil guapoen atzetik, ibiltzen nintzena egaz, zentro de dian konformetanaz, aginak dituenagaz. Eta jakina persona berez nahiko pizti motza dela, konsolatzeko pentsatu behar da zarragoak badaudela. Buruak ere pentsa dezake orain bularraren gizan, zenbat zarrago eta txarrago beti ezin da on izan. Tripa honetan umorea eta zeo zer gehiago badago, gerota handiago egin jat, baina potxolitanago. Tripa haunditzen eta bularrak ere haunditzen ta geisten, pena bakarra adinarekin burua ez dala azten. Eta iritsi gara amaierara, hau izango da azkenengo
bertsoaldia, agurrak baino lehen, etorri Andoni eta Amets, eta egiguzu mesedez saio bat puntutan, librean. Zer moduz azkenengo 12 egunak, Galdera hortan ezten bat badakar lagunak. zer ditu hoiek mantxo edo azkar junak. Ta zer moduz joan ziren zure biharamunak. Aulkiak jartzen bate aujetarik baltzen. Horrelakotan ez zait askorik azaltzen. Ze ordutan hasi zinen aulkiak zabaltzen. Ez dakit zazpitako hainintzan gozaltzen. Askoen itun jarri 3 edo 4 bat. Orduan harriturik naukazu erabat. Jarri nituen oiek azkar pixkor zirzart. Honek jarriko zitun esertzeko hainbat. Berak bakarra jarrita antxe eseri. Alperrok badaukagu hainbeste miseri. Gainera ikararik ez dio ezeri. Batekin nekatuta ezin nuen segi. Handik ondo entzun nun Ametsen saioa. Orain kritika egin maisu arraioa. Ez nere ustez zera abila jaioa. Baina beti ez gera inun goia joa. Andoni deitu dute usatorretikan. Lagunak ditute eta ez dit inportikan. Ba esan dute ez berriz pasatzeko handikan. Lehen esarri pasa naiz hango barratikan. Eta komuneraino joan naiz askotan. Ta zer egiten dezu ara joatekotan. Sarrerako hankanka buruko pelotan. Gero hankak garbitu urrezko grifotan. Olakorik genuen ikusi sekula. Han bainu bat badute ederra mardula. Entzun nun afariak kandelak zitula. Ba zeu joan zaite eta han behon deizula. Konbidatuta zaude joan afaltzera. Zuetzaite atrebitu berrizan sartzera. Sarrian egoten da mainukorta bera. Lekurik onena da haren arabera. Mainukortak badaki nun jaten den ongi. Jate kontutan tipo azkarra da hori. Baina ara nien naiz sekula erori. Ba joan zaite eta txartelen bat tori. Hango representante egingo nauteta. Lehenbizi erakutsi zaidazu karneta. Lehen ere han badute hainbeste trepeta. Zartaian ondo egin ohi dute txuleta. Ta barraren ertzean 7 periodiko. Eta 3-4 donuz danak aspaldiko. Zu nahi badezu segi, nik ez de segiko. Nik naio bukatuta kito. Bueno, ba hau izan da dana,
eskerrik asko danoi eta beste txalo bat eskatuko dizuet, uste ondo merezi dutela. Maialen, Lujanbio, Andoni Egaña, Igor Elortza, Ame Txarzailuz, Onintza Enbeita, eta nola ez, Naia Membrilera eta Aitor Nobarentzat. Eskerrik asko eta datorren urtera arte. Desio onak zuei dan hori, 2014 gauza politak pasauko dira, guko lan nahi dogulako, deabruari arima saldu, deutzagulen gairako, nik arima bat berez badaukat, eta zaintzen dut edarto, baina gaur hemen utziko neuke, Elgoibar eskerrik asko. Harrera eta jarreragatik eskertuta gauzkazue, txaloengatik juzkatu ezkero, ondo pasatu duzue, baina oraindik umore faltan bazabiltzate aizue, jada inuzente eguna data, ondo pasa ezazue. Atzean gendun San Bartolome, Jesusen azken arnasa, aurrean berriz nasimentua, sinisten ez da erraza, eta tartean bersolariak, geldi-geldi lasa-lasa, naio ez jakin hortik begira eukiko genuen traza, hemendiko begiratuta, ederra zegoen plaza. Ze goztamena zuek jartzea, bai txaloka eta bai parrez, ikusi dugu hemen pixka bat, badakigu Elgoibarrez, hanka sartzen bat egin badegu, barkazazute mesedez, badakizue bersolariak, esageratzen du errez, orain etzera horrein polita, lehen aintzatarra ere. Zeruetako fantasi hori enuen ikasi,
Dena dut itzen jinasi, 2013 ere 14 badakasi, zarra joatean iesi matxik ahoan ez nasi, ta berria ongi hasi.